aurrien bildu, gauero, zeita bat daukagu Miluzen. Martxa hartuta, martxa hartzen, ezakit. Martxa hartuta? Bai, ez da. Martxa hartuta? Ez du asko behar, jaskin. Laugarren denboraldia abiatuta, eskerrik asko guztiak. Pasa, lehiakidea, pasa, Arura. Eta Nerea, Peio eta Zier, Margi eta Maiur. Haue martxa hartzen. Honek bai. Horrenik ere egokitzapena, ez da? Honek bai. Aurreko ikasturte amaieran sartu ziren honek Miluzeko trenien eta mentxe jarraitzen dute. Baina ez da Nereak. Zer moduz? Oso ondo. Gueta jungo bota arte, Garrapata batzuk. Gu gustora? Zeuek? Oso gustora. Ederto, entzun, 19. saioa gurekin, eta 9.500 euro. Eskuratuta, eta oraindik, bidea egiteko prest, baina Nerea. Bai, ez da? Bai, gertatzean. Bueno, zer moduz? Oso ondo. Laugarren denboraldiko gure veteranoak, aurretik arrastaka datozenak, esango dugu. Baina zer, lehiakide honak eta itxurona, Oso itxura, gaurkoak, bai. Bai, zer moduz egon artien? Oso ondo. Oso ondo konpotzen egea. Girona. Bai, oso ondo. Kombinatu belan eta... Bai. Nik proposatu izan dute, jarri kamera bat hor, eta momentuz, omen daude hor, erratzen omen ditu, giza eskubideen manifestuaren ez dakit zer, eta... Hoi da. Nik eruke jarriko. Zer hartuko horrela, reality puntu bat? Uf, bazpare ez, Kobratuko asko kobratuko bagendu. Begira, hasi gara, proposamena gutxe da. Ondo. Bueno, baina Nerea bai, indartxu gaur be, programari ekiteko eta gupostik. Zuek ben izan da, Gabon. Zerrik asko. Peio eta Asier, Gernike, Gabon. Gabon. Zer? Zer keinu da hori, Asier? Hemen gabiz. Bai. Ja, zertan azterago, bueno, bigarren saioa. Bai. Leku hartuta. Bai. Peio, administrazioa eta finantzak eta... Eta zuzenbide. Eta zuzenbidea, momentuz asko administratu beharrik, ez. Bai, baina txarrera. Ez geratzeko zeroan. Ja, gabeziak ere administratu behar izaten dira, bueno, diot, lehenbiziko saioan aurrera egitea nahiko izaten da. Bai, baina kotxe apurtu, atxo. Nola? Ba, ona datorten. Ni luzera bidean? Bai, así que gaurria zeu zerdatzen mun. Momentuz, egin dugu zuloa. Ba, horri. Vale. Bolti mombiakoia. Autoa norena da? Niri, bueno, igual dirua me jartzen dugu. Autoa garena da. Eskatu ETV-ko zuzendarizeri. Ondo. Eta Benetan, Nik lagunduko zut eitzen eskuntza, bai. Asier, eta autoa matxuratu bazen, nola iritsi zineten, ona? Bida ilusiuk genuen. Lehenko autobusa hartu genuen horra, Donostire eta gero Donostitik ona, Biramonera. Sekulako odisea, orduan? Bai, viaje politxe, bai. Bueno, momentuz. Hori da maitasuna programari. Hori da etorri nahi izatea. Hori da herrigintza. Hori da gazteria. Pasoia. No. Ikasketak aipatu ditugu, Peioren kasuan, Asier, nutrizioa. Bai. Non ari zara ikasten? Ni Gasteizen. Gasteizen. Bai. Eta egia da iraila, izaten dela beti, ez da, udako gehiagikeriak eta... Bai, ja, udati bueltan, ja, azteiko berriro. Baina ez da hobea, Asier, urte osoan zehar, bat, txukun ibili. Bai. Horrela kolpetik aldaketarik egin barriz izatea? Bai, karo. Esaldi batean alere, Asier, laguntzi zer da, urasko edan, jangitxi, zein da? Ez, janondo... Irailan. Irailan? Janondo, ez da? Janondo, denetarik, eta uredan, eta loein. Lo egin, oso garrantzitsua ere. Guke nutrizio ikasita, elikagai bat, bereziki gustoko duzu. Elikagai bat? Nik, petxuga. Bai, Oiazkoa, bai. Darautxe, bai. Begira, hori jameraz? Nutrizionista horak ni ondo konponduko nintzateke. Ura edan, bale. eta hori guztia egina iazakua lortzen dugun, edo finaltxuet. Finaltxuet lehenko. Animo bikote sorte hon. Bai, Amaiur, zer modu zonkieterri? Zerrik asko, ondo. Zer, gogotxu? Bai. Indartxu, ondo? Bai, nongo ezu? Ni aiakoa. Eta... Bilbotarra. Amaiur Bilbotarra. Eta non egin dugu topo, edo? Unian, Gasteizen. Ikaskideak? Bai. Zer ikasten maili? Ibef ikasten ega. Ibef? Ondo? Ibezen zer rakastadako Miluzek? Amaiur, danok Miluza ikusten edo? Bai, azken molan, bai. Kirola egiten dalako, ondo? Gero igual ikasten lan handirik ez, eta... Bueno, berdia bazak, Ez da dirudien bezain, ez da dena soinketa. Bai, afizien artien, zein azpimarratuko zenuke? Ba, kirola itea pixkat. Zertan? Ba, oain gimnasioa. Begira. Leno ez, baina oain gimnasioa gehiago. Eta pixkat hori, oain bizitzia, denbora dakatela. Oso ondo. Kirolik onena. Oso ondo. Zer moguzoaz, bizitzako ligan? Oso ondo bain. Sailkapenean ondo. Zora garri. Amaiur, zer azpimarratu? Nire kirol munduan, lehen futbolean, onja korrika eta eskalada eta holan. Korrika eta eskalada. Ondo.
Eta dirutxue eskuratute? Pentsatuta dau, zer egin dirua irabazita? Ba, hasieran agian bideiren bat, baina igual masterra ordainu edo. Jatu genuen bidaia egitea nun baitea, bilo batea. Baina nik uste du masteraren berdeula. Eta igual bian arten... Bueno, gertutik, bueltatxu bet, eta gero Hori, masterrerako. Bidaia egin masterrera bestela. Hori. Zakit. Edo ez. Nahi duzuena. Zuek ondo pasaba bintzat. Eta ongi etorri. Hori da. Eskerrik asko. Masterra eta bidaia eta denerako maten du honeke. Miguel Uzen, jokoan, 19.000 eta 50 euro. Sondo, Erne, Jaski, publikoak, masterra baitu. Leku honetik datu. San Ferminetan, San Fermin ikastolatik, iruñako lagunak. Ongi etorri. Jende hona. Maita Maiur, ekin badanari. Zertan hasi nahi duzu, Gu potokumetan. Bertxotan zuek. Beinaz eta nerea berriz. Ikusi makusi. Ikusi makusin. Ondo bat tribaren berbak, peieta zierrentzat. Zora garri. Beinaz nerea, zer modutz! Atzoko azaia izan zen, ikusi Oso makusi. zaila. Paiazoak diot, horregatik hasi nahi zorrela izketan, Ez pentsa trombo batek eman didanik edo. Paiazoak... Momentu batean kezkatzen. Paiazoak taulan. Vale. Animo. Lotx, potx, pirritx, porrotx, poxpolo, marimototx, txiribiton, eta txirri. Guaxen! Denbora, bainat. Pirritx, Bost. txirri, Zortzi. potx, Bat. marimototx, Lau. txiribiton, Zazpi. porrotx, Lau. lotx, Bat. poxpolo, Bost. pirritx, Hiru. txirri, Zortzi. potx, Bi. eta marimototx. Sei. Matxutorreta, oso. Egon zeuk puntuek. Xoragarri! Arra pasatxeri bitonen puntu! Oso no! Peieta zier, berbatxu batzuk. Denpora. Larun bata zuberoan. Beti presta. Larun bata zuberoan. Atxolorra. Larun bata zuberoan. Eltxaka. Larun bata zuberoan. Atxaguretu. Larun bata zuberoan. Nesken eguna. Mozorrotu, leitzan. Atxaguretu. Barrabilak. Dindan boleran. Larun bata zuberoan. Nesken eguna. Mozorrotu, Atxaguretu. leitzan. Barrabilak. Beti presta. Larun bata zuberoan. Nesken eguna. Mozorrotu, leitzan. Atxaguretu. Barrabilak. Aran beltzak. Ligatu nahian jardun. Dindan boleran. Larun bata zuberoan. Nesken eguna. Mozorrotu, leitzan. Atxaguretu. Barrabilak. Aran beltzak. Ligatu nahian jardun. Arrantxan ibili. Kanpaien onomatopeia. Ondo, ondo. Ondo. Ai, Ondo? beti presta, xier. Ala behar du, berroi puntu. Bikain. Mai eta Maiur, zuek ere prest, pertsotarako. Lemiziko saioa duzu eta ez dakit horrela zuzenean galdetzea. Maitasun kontuak eta? Bueno, Ondo? Bueno, ondo, bataz bestekoa gainditu Ondo, dugu bai. behintzat. Txirritatxo hor dabil. Gora eta bera. Ikustagun, maitasun hitzak, emetxe hitzak eta oinak. Eta gozen, nini. esnea erostera jeitsi, Naiz. etxe azpiko Dendara. dendaria ikusi, Orduko. bihotzak esan dit, Ara. Mari Carmen da bere, Izena. ikasten dabil, Euskara. historio azkarra izan, Da. badoa ta... Granadara. Hori da bestea hori, Hori da bestea hori. Kanoraz, doinuz, ondo. Ia zer hartatu da? Ia? Aupa! En puntu! Maia, urrazondo. Ondo! Nila eta nerea. Maitasun kontuak?
Bueno. Ondo. Bueno eta ondo, Oie dira erantzunak, oroar. Egite fokusek esan du beraz. Entonces, bueno eta ondo. Euskaldunok, ondo eta... Ondo eta bueno. Venga, Pei eta Zier falta. Zuek? Ondo. Ondo. Beste gara kezeu. Ez bueno horik ondo baizik. Ondo, Oso ederto. Ia imintzioak nola datozen. Peinadetan ere hartu lekua. Peio eta Zier bestaldean. Lehenbiziko ronda. Bueno, ondo. Demora. Lo. Si estie. Oie. Bai, Oiein, zer dabil? Zehazki? Desein. desegin, Txuntxen. izanak aldatu. Bai. Oso ondo. Bizikletie. Trena. Bueno. Bero? Autobuse, Gran Via. tranbia. Bai. Handia bikain. Ondo bikote? Baina ez. Gurtzatu. Agurtu. Bai. Non? Etxazpean gurtzatu eta Ez? etxean agur. Korrikan, agur. Gimnazioan, Non? Polideportiboan. Ez, ikusi? Non daude? kortan, baserri zen. Ez. Errezau. Desein. Ke? Agurtu Berdie. non? Berdie. Bai? Ze leku da? Basoan. Ez. Zela izen, Arbola. Zer da hori? mendizen Noski ba. agurtu. Mendizen agurtu, esan agur. Mendizen elkar agurtu. Zer raro. Mentira, zin Berez aki mendizaleak edo bikote? Bai, baina oso ondo. Izen bai, baina... Etxi hori. Abai, Bueno, hortxe Beñat kesak eta eta irago Nerea izerditu diega izauan botora igotxe baino benetan. Ondo. Ei, zuek oso ondo, 60 puntu! Zaleak bazarete orduan. Bai. Ze tontor duzu horrela, oikoena Nik edo? gustuko aizkorri. Aizkorri. Bai. Peio? Nik atxeli, Begira. baserri ganien. Oie guztiak igoko ditugu imintzioko orain. Aztulukoa mesedez, Mai eta Mai urbestaldean. Bigarren erronda, bikote, beldurri gabe, Batzen, demora. Zapatia. Dantzaria. Euska... Zer dira? Alpargatak. Os. Alpargata. Ez? Besteak. Zezan dizu. Alpargatak. Ez? Txankletak. Ez. Nola ez Dantzarien oinetakuek? Alpargatak ez dakit. Bigarrena. Mangera, zultzaia. Bai. Zertan? Sua itzaltzen. Bai. Oso ondo. Txotxa. Zagartekin bilagun txotxen. Zertan? Kantari. Kantari, oso ondo. Kantari. Demora dago, Lehenengoa. Beraz, Alpargata. ez dira alpargatak. Abarketak ez? Abarkak. Bai? Bai! Abarketak dantzarako bai, abarkak. Abarkak. Abarkak, ondo. Abentzero eta Mari Domingi eta abarkak eta... Ondo, abarka baltzak edo... Nik egia esan, Marroiek. ja utzi nion, ja zapatekin ateratzen naiz, sentitzen dut. Bai. Zute ohitura usadioa behar bezala mantentzen. Bueno, zu bai? Bai, abarka marroiek ez dira inkomoduek, bai, baltzak, bai. Bai. Kalerako eta... Baina, ja, ez- Kalerako! Eta iruina puntu! Beste momentutan... Potiarako, aprobozional. Zagoteirako! Bai. Mai urzuek imintzioak eta... Diot, Bueno. IBFen, besterik ez da egiten. Txi, kirolean eta hartu lekua mesedez, Peña eta Nerea bestaldean. 3. rounda, kasu honetan. Animo, denbora. Teleskopioa. Pirata. Ez. Esploratzailea. Prismatikoak. Oso hotz. Lentea. Ez. Mirilla. Oftalmologoa. Ez. Okulista. Zer da? Txarla bat ematen ari zea. Grabaketa. Bueno. Grabatzen duna. Bai. Kamera. Kamera. Nor da, bera? Bera famatua. Aurkezlea. Aurkezlea, saioko... Bigarrena. Irakurlia, librutegia. Liburuak idaztera, idatzi. Apuntak hartu. Hausnartu. Ikasi. Ikasi. Eskema bat egin, apunteak laburpen bat egin. Ez. Hotz. Azpimarratu. Kontua. Ez. Memorizatu. Kaligrafia. Txarto. Hirugarrena. Ahí está. Jau. Sekretu bat kontatu. Ez. Moño bat egin. Ilapaindegian moño bat egin. Nortzu dira? Ilapaintzailea Umea eta ama. umea. Eta ama, eta zer Eta ama dira? moño bat egiten umeari. Ba, moto txarra, Ilapaintzen, ondo. orrazten. Lebizikoa? Vale, zerbait begiratzen ari zea? Grabatzen, notiziak ematen. YouTube. Esandaria. Bideo grabatzen. Bai. Gurutze
gurutze grama de... Bai, gurutze grama bestea. Bai. YouTuberaren kasuan hor oso imintzioikoa. Artidetu eman like, zakizu. Bueno. Bat, hogeine puntu, zeo zer? Eroglifikoak. Beñat eta Nerea, erantzunkizuna zeuena. Beste nari ere du emoten. Bueno. Lehenengo eroglifikoa, zuek, sorte hon. Denpara. Barruan daramagu. Azbe. Bestera batera? Beaz. Bai? Beazuna. Bai. Go. Be hori az eginda dago, be az eta un, a letra ikusten dugu, beazuna. Barruan daramagu. Oso ondo. Zaindu behazuna, Bai. Eta maite duzun hori. Eski. Bigarren eroglifikoa, denpara. Nire laguna da. Legarra. Ia, irakurri ondo. Legiarra. Legiarra. Ez, Bergiarra. ez, Legi. ez, goiku ezer. Igel. Zapu. Amaitu. Igela. Legi. Alegiarra. Vale. Igela, estiloan alderantziz irakurtzen dugu. Alegi eta arra behien alegiarra. Osondo. Aitxatzi bat gora bera, Erne? Bai. Ondo, un puntu, bikote. Begira zier, zer, A ber, ikusko da. ikusko da. Atxo bat gaur bi. Hori da, Begira. horbi, bizarriru, erto. Lehenengoa, denpara. Medusa, Zein itxurona eman iesadazu? dusa, Ez. Euskaraz, venga. hostias, Behien? dutxa, Bale, egin ere egiketa. dutxo bat, Bale, dutxo bat. dutxo bat Zintzuena. bai. Goizen zer? Ah. Medusari euskara zelan. Ama, Marmoka. armoka, Marmoka, lehenengo zile baiztugu behar. Moka bai, moka. Dutxo, dutxari hori ordezkatzen diogulako haren ordez, eta batmanen erdia. Moka dutxo bat. Mokadutxo bat. Ai, Bueno, ia mokadutxo bat harrapatzen dugun. ja, Bigarrena? ia bigarrena denpora. Nafarroan dago. bide, Ia, zer? bidea, bi, Bi baderantzunaren zati. eta Otxagabia. Ez, bi baderantzunaren zati. bi, eta Non dau? bideak, errepidea, Ez, zein behar dugu? bekoa, Eta zelan dau? zuzen, Ez, non? behan, Ez? Urrun. Bi bat ikusten dugu oso gertu, goiko irudian, eta bi bat oso urrun, eta hori da, adierazita dukaguna da, bi urrun. Bi urrun. Urrun Gaiatu dagoena. gara, bi, otxagabi, bueno... Ausart, Botate arren. baina punturik ez! Maita Maiur, zer? Izerdi hotzak? A ber, Bestienak ikusita? etxetik errazago. Ia zuenak, lehenengoa denpara. Talde horretako nor da? Hau do... Ia? Do ez? Hau Re? mila... Hau milardia. Ez, Hau ni ez. milaria. Re bai? Re da. Aurrelaria. Bai! Urrean zainik emikoa, hau, aurun, re eta la, hau, re, la, aria. Aurrelaria. Solfeoa, bueno, Eski. eman genuen noiz bait. Bueno, ondo, bikote, sortu da. Retala, Retala? retala, ezinbestekoak bizitzan, Bai, bai, Bigarrena, denpora. Bere abestiak izan ohi dira, Mula... Bai. Mula iru... Ja? Bea. Iru be... nor da? Mugagabeak. Bai! Behiak mu egiten digu eroglifikoetan mu. Gaga, Lady Gaga, eta beak. Beasko, mugagabeak. Oso ondo. Rela kostata baina kaga segituan, Ondo, un puntu bikote. Eta... performantza fintzen dugun bitartean, zuzenean, Bai, emon etxekui albiztie. Mi luzeko eskua, orain arte, Adarra. edo aurreko demoraldian, deiadarrak pixka diragartzen zuen, ari gara beste zerbait prestatzen, bien bitartean, aurrera, zuzenean, mi luzeko eskua, baina eta nerea. Datorrenien zeo zer barriz, Izango da? Historikoa. Hau zabalik geratuko gara. Gutxienez, historikoa. Vale. Oazen kamo bainare mila. Erra sartzen da, baina... Hauetako ze animaliatan existitzen da Appaloosa arraza.
Txakurra zaldia behiakatua. Zaldia. Horrilo. Zondo. Bokala? Eta horrela, zeitz, ezkutatu diogu Amaia Zubiriari, Irudamatxo kantutik. Donostiako Irudamatxo errendarien bendari josten ere badakite baina edaten hobeki Ura, txakolina, sagardoa, rona. Sagardoa? eta kriskitin, kraskitin, arrozarra benin sagardoa norekin. Sagarda beran da, Josi, hobeto, Bai, ez da? Bai, zuzenean sagarda, Arize besartuta. Bokala bidete? I. Segi lanean, nola du izena Snoopyren argazkiko laguna. Charlie Brown, John Brown, Celso Brown, Sil Brown. Superzale nahi Snoopyna. Celso Brown? Maitagarria, Celso. Charlie Brown. Charlie Brown. Bai. Ondo? Bokala, Peio Asier? Eta? Zez. Ozen ba, baina nerea entzun. Sekula, guau. Una. Taldean, mesedez. The Mamas and the Papas. Hanson Family, Carpenters, The Cardigans. Eta egan, aukeren artean? Bai, Carpenters. Hau egan da. Esan? Carpenters. Bai, horixe. Karen Carpenter. Bokala? U. Zea zerrealdi umetan, hau egan da. Bai, ez da. Hau egan da! Bai, ya está. Bakagu. Esan. Egan, komo dina? Edan, botilla, txakolina eta bihar buruko mina. Aha. Oh, yeah. Ja, komo dina? Errimaz aguzki. Ez beti, Ez beti, salbuespen eta hause Asier urasko edan. Bai. Jan, bokadile bat hartien. Ondo. Arrautza, etxugie. Hori. Peio Asier, bigarren eskua. Animo. Zebunetik abiatuta, venga, Eutxi. Pikutara nire plantxak. Nola dizen argazkiko zine zuzendariak? Nor da, Julio Medem, Juan Mabajulloa, Borja Kobeaga edo Feliz Bizkarret. Borja Kobeaga. Ez da. Feliz Bizkarret. Ez? Juan Mabajulloa. Bokala? Adimentsu dator, Peio Asier ondo entzun. Itsitityt tekijät, tai rentsittyt makoa. Itsitityt tekijät, tai sessani juures manoa. Wow. Hau, eta konaren bertsioa sortu digu adimentsuk. Urtz, nogen, sorotan bela etzakit. Nogen. Txitut begiak, teilen txidut malkoa. Hau nahi hau, Bokala? Bai. Eta aurrera? Bai, aurrera. Jatorriz, nongoa da, Mikel Urrutikotxea, pilotaria. Berriz, Mungia, Derio, Zaratamo. Zaratamo. Erto. Beste bokal bat? I. Eta, aurrera? Saiakera? Aurrera, jarraitu. Aurrera. Bai. Adi entzun. Ez dakit. Zetitzen. Peio Asier, bazematal zentzun diogu, Jackie Wilsoni. Amabi. Amabi. Errotea. Bederatzi. Ondo. Ikastaro bat eskatuko dugu? Bai. Hauek behar bezala Bai. akrobaziak eta egin alizateko? Gure lanean behar dugula. Bokala? Ez da horik? Arrasto bat abe bai? Hori badakitu, Askatu edo ez? Azken erronda Peio Asier. Bai. Euriak harrapatu eta ileak kizkur bilakatu.
Bai. Rima, ere. Komodina. Mai eta Maiur. Ondo? Beste narrabatu dugu. Ia zuena ere? A ver. Hirugarrena. Ez da bil telebistaren urrutiko agintea. Utzi horre, bil luzen, ondari zarete. Bai. Zenbagarren saioa ospatu zuten joan den martxoaren 20an, bi bazuekeko lankideek. 100garrena, 500garrena, 1000garrena, 2000garrena. 1000. Ondo. Bokala? A. Eta entzun? Norena da kantua? Keren zazpi. Bai, ez da. Superfana nahi Keren zazpina, Inauteka bestu. Bokala? Eta segi, hauetako nor bilakatu digu superheroi, adimentxuk. Super Ordorika, Gari, Inigo Etxezarreta edo Pello Reparaz. Gari? Bada, ja, ez da, jaski. Bada. Bokala? I. Ez da bil, telebistaren urrutiko agintea. Probatu nahi? Edo? Aurrera ba, entzun? Boa. Ba, iguazen, honek emote dugu guen platora... Parrandara joateko. Bai, hartzeko. Nongo martxa da? Kepa Junkerak, jo diguna. Gaztelugatxikoa. Ederra martxa. Trataratata. Bokala? Bokala o U. Arkatu. U. Eta askatu? Ez da bil telebistaren urrutiko agintea. Bai? Bai, 1000 pila solte etxean eta guztiak erdi huts. Gertatzen da, Bai horixe, bigarren komodinan eskak, ondo. Ederto! Ba, orain harteko lanak eginda markagailua jonela un honetan. 380 eta komodina Donostian, Gernika 240, Laren 20, Aia Bilbo eta Bikoi. Zein da zuzena? Ez daukagu zerra erabakita, ia gertatzen den. Zebokazita, bainat, eta nerea, lehenengo errondan, Greziako uarteak dira. Antipaxos, Itaka, Elba, Eubea, Kortxula, Kreta, Papadopus, Salamina, Rodas, Korfu, Lesbos. Kreta. Uarterik handiena. Lesbos. Korfu. Do. Rodas. Do. Bai, Asier? Eubea. Ekeo, itxasoko uartea. Antipaxos. Mende baldean, bai. Salamina. Azken erantzun zuzena, Pei Asier ez daukazue komodinik. Hortik 3, ez dira zuzenak, bat bai. Papadopus. Hau asmatua da. Maia Maiur? Komodina. Hori bai. Itakara, gara mazta komodinak. Maita Maiur, ronda berreita puntu. Bigarren erronda, Pei Asier eutxi. Adore Ziztegiaren arabera, ustai hitzaren sinonimoak dira. Kiribil, paldo, arku, arranbel, ostadar, ustar, ari, iduneko, ostarku, lotune, labore. Ustar. Ustar. Ostikoren sinonimoa. Maia Maiur? Arku. Hori bai. Ostar igual bai. Bainat, nerea? Bai, claro. Ostadar. Maia Maiur? Kiribil. Ostarku. Ostarku. Arranbel.
Aries. Lotune edo labore segon genik. Vale, pues lotune. Lotune. Uztarduraren sinonimoa da hori. Maia Maiur? Komodina. Paldo argitu da. 60 punturekin planto egiteko aukera. Planto. Ba, 60 puntuak zuentzat. Labore zen leguzkan botetan bestea. Eta azken erronda. Japoniara goaz, Japoniako plater tipikoak dira. Okonomiyaki, mochi, sashimi, tonkatsu, yaozi, tteokbokki, udon, paitai, yakitori, nato, takoyaki. Mochi. Postre gozoa. Sashimi. Arren gordina, bai? Peio Asier? Udon. Fideo lodi moduko bat, bai? Tonkatsu. Buah, ona hau. Txerritxuleta berdin izatua. Dana be. Beñat, Nerea? Takoyaki. Karirina, olagarroa. Yakitori. Oiasko brotxeta moduko bat, bai? Maia Maiur? Okonomiyaki. Komodina. Azkena, komodina daukazue. Komodinak dio... Nato! Osondo, 90 puntu. Tamarkagailuak honela geratu zaizkigu zein da zuzena eta gero 850 Donostian, Gernikan 246 Bilbon. Peio eta Asier, bigarren saioan ere alegindu gara ba, aurrera egiten. Alegina bai. Zein jarri zarete baina? Txarto. Bai? Bai. Zuen... Bueno... Zuen buruak ere ezkipoitu orain, Asmatzen igual ez fin, bai, ondo, da jator. Bai. Da kotxia portu gehu haitxik, da zemat eskertzen duen. Hori. Dut zuen maitasune. Bueltarako bultzak aritzerik edo laguntzeri beharko bazen dute esan lasai, Ese, soña ondo. Ailegatuko zarete, bikote. Peio eta Asier, eskerrik asko tortiarren. Final erditan. Gernikarrak etxerako bide hartuta, baina eta Nerea. Justutxo. Justutxo, man. Hori japoniar bikaina eginda. Bai, ez da? Bai. Bueno, justutxo baina aurrera bintzat. Bai, aurrea, baita. Eta iritsi berria ze? Eroso. Suertia izatea, no? Bai? Ziberriana. Zakit? Talentu pixka bat ere. Baitare. Izango da. Piskat bai. Hor zuen ikasketetan, IBFen eta sokatiraren oinarriak eta teoriak eta Bakizkigu. ikasi ditugu. Bai. Hau ez delago da, Ja. Hau da, miluzeko sokatira. Zuentzat, kasu honetan, privilegioa edo, erantzuten lehenak, veteranoak izango baitira. Hartu lekua, eta guazen, sokatirara. Denbora, zein da Kerobia taldeko abeslariaren izena? Aitor. Xabi Bandini, Hego Afrikako ze presidenteri deitzen zioten Mabiba. Nelson Mandela. Zuzen. Zein euskal lurraldetan dago Bardoze? Nafarroan. Lapurdin dago. Izozetan jokatzen den zein kiroletan erabiltzen dira erratzak. Hokei. Kurlinean, zenbat egun izan zituen 2019ko abenduak. 31. Ondo. Zein zen Osaba Tomas, general karlistaren abizena. Zumalakarregi. Ondo. Ze animaliaren araldiari esaten zaio Susara. Beia. Beia, bikain. Zein izki errepikatu hoi da webguneen estekaren hasieran? Ugaikoeta. Ondo. Eta zein pertsonaiaren ez izena da itzaltzuko bardoa? Gartxot. Gartxot. Nobel saria jaso zuen zein abeslariren ponte izena da Robert Allen Zimmerman? Bob Dylan. Bob Dylan. Eta zenbat hanka izan ohi ditu ziraun batek? Ez dazka. Osondo. Ze telesailetan ezagutu genuen dortoka maisua? One Piece. Ez, Dragoibola. Dragoibola. Eta ze koloretakoa izan ohi da ametista minerala? Moria. Morea. Ze euskal hiriburu izan zen kaltetuena 1983ko abuztuko uholdetan? Bilbo. Bilbo. Zer esan nahi du alemanez? Erdbere hitzak. Agur. Marrubia esan nahi du. Gaur, astelena bada, ze egun izango da, 6 egun barru. Larun bata. Igandea, ze kiroletan aritzen da Simone Biles estatu batuarra? Atletismo. Gimnastika artistikoan, zein da Euskal Herriko parke natural handiena?
Gorbeia. Bardeak. Bai. Maia Maiur, ez da posible izango lehenengo egunen sailkatze finalera, bai ez, ze programona? Sokatira behos ondo? Ze museuek? Ondo. Lasaiago ja. Lasaiago eta jateko txue hartzen, gogo seguru urrengo programarako. Bai. Ba, upasuek eta urrengo arte. Oigote. Peinatetan erea. Ze bikote? Bueno, hau egon da oso borrokatua, Ze nahi dugu gainera finalero jokatu, zarkatu beti, baina borrokatu. Ez, baina, enun pensatzen, Bueno, borrokatu, eta irabazi. Bueno. Borrokatzen jarraitzeko indarrik bai? Noski. Adorerik bai? Bueno. Baina gaur pixukia aterrezaigo ikustea, orduan. Itxusia izango zan, zakotxera aztea. Zena du? Hortxe. Nora. Kaixo, Nora. Nora, urten, zeugu izteko. Gaixua. Lotxatia, gaixua. Akaso, erne, Nora? Jokoan ditugu, Nora? 19.000, 200 eta 50 euro! Nora! Nora etorri zara. Ni zakua irabazita, Nora? San Fermin ikastola gaztuena, hau pairunia! Etxeko deialdia gurekin bat egiteko aplikazioaren bidez, konektatu egingo gara. Bainat nerea ondartza gustoko bat, eskolari zen? Gustokoena? Nei kaila gustaren zait ondartza baino gehiago, baina kontxa klasiko bat. Balio du bai. Zurriola, onatu batik, zagit. Ondarreta ez, hori argi. Ondo. Eze? Askotxo? Horriblea da. Nire favorituen artien, gustokoen artien, bakizo, Bizkaitzen ez baterako eta endaik ondartzie. Bi puntak. Bi poloak, benetan, Zarauzkoa. Bai. Ba, Euskal Herri zen, 250 kilometro inguru itxasertz. Daude, Bizkaiko mendebaldetik, Lapurdiko ekialdera. Badaude herrialdeak munduen, 250 kilometro guriak, 250.000 kilometro dituztenak. Pentsa. Bainat, nerea. Munduan buelta bat emango dugu, sorteon, itxasertz kilometro gehien duten 10 herrialdeen artean daude. Denbora. Argentina, bai edo? Izan liteke. Ego Afrika. Izan liteke, kurro guztia martzen du. India? Izan liteke, bazpare. Filipinak? Ez. No, uartea data. Ja, bai. Errusia? Bai. Grecia? Uarte asko dazka, Bueno. Jartze dugu. Hori da. Norvegia bai, gehien dituna. Kanada? Kanada, bai. Baina dena jarri txikia. Turkia? Turkia ez. Vietnam? Ez txikia da. Ez da, bueno. Peru? Ez, bestia gehiago. Egiaztatu egingo dugu. Txoin, ez dugu Peru hori eman. Ja. Hiru akatz bakarrik. Ama. Vale, a ver. Guaztelen baitikan ezea, eta gero bestela, estetikan baira. Norvegia esan ez du bai ez. Norvegia seguro. Txikia da. Komparatuta Argentinakin. Fiorroz beteta. Eta uarte asko ditu, Grezia agian bada, Ja, Grezia agian bada, eta zenkentzen dugu emendikan. Eta guazen kentzea, igual, Ego Afrika bazpare, Argent, bueno. Argentina oso ondia da. Ja, baina bakarrikan alde batetikan, baka itxasua. Kentzen dugu? Venga, bale. Bai estatu. Bai estatu. Hiru badien badian, kauen, bat ondo. Zentzan, Grezia eta Argentina. Grezia oso txikia da, Ugarte pila bat ditu. Ja, baina txikia da, 100 kilometro. Komparauta besta hauekin. Argentina jarriko deu. Eta bi hauetako bat, hauetako bi honea. Turkiak ere ugarte asko ditu. Peruren azalera, ja, baina nik uste izango dela bat honea eta beste. Vale, a ver, bueno. Baina bi honea pasatzen ditu, Peru eta Vietnam, eta konparatzen dugu. Vale. Ideia txarra. Vale, hauek ez. Bardun Turkia igual bai. Vale. Vale. Eta, jo, eskizten dugu zen txikiera. Igual, guazen Ego Afrika kentzea. Baina, Ego Afrika, eta bat gehiago kendu behar dugu. Bi gehiago berez. Ez, bat gehiago, berrikan. Errusia bai, Norvegia esan duzu baiet, Kanada bai, Turkia igual. Ez, Turkia aldatu behar dugu. Ai, mierda. Bainat, nerea, ondo begiratu zerrendari urrezko galdera. Kilometroko biztanle dentsitate txikiena duten biak dira denpara. Dia. Norvegia? Norvegia izango da bat, eta Kanada bestia. Eta Rusia, Siberia eta guzti hori? Rusia ere gutxi da. Rusia goza zabala hondia daka. Baina Kanada nik uste gutxi, Ba, Kanada eta Rusia.
Bai, zen baso asko daude. Es que Norvegian viven 4 gatas. Ja, Bost segundo. Venga, Kanada, Norvegia. Es que Rusia sondia da. Es que jende asko bizi. Bueno. Temos? Zakit. Gaur zirela asko egiten, Joe, mendia gora. Hau izan zitekeen, Bueno. Zakua, irabazteko moduko diozu? Baina, ja, genitun faiere zantzuak. mandago. Zait. Akaso izango da? Ez, badakigu ez. Turkia, Vietnam, Peru, ez. 8.000 kilometro ingurukoa Turkiak, Japan. 11.000 kilometro ingurukoa Vietnamek, eta 3.300 kilometrokoa Peru. Grezia ez ezkoan. Txikia da, baina kostazko du, baina txikia da, baina... 15.000 kilometro ingurukoa du, itxasertza. Eta ez ezkoan Hego Afrika. Ez baita, 4.000 kilometrotara heltzen. Oso ondo. Bai ezkoan Kanada. Munduan itxasertz kilometro gehien dituen herrialdea. 250.000 kilometrotik gora. Gupaino 1.000 gehiago. 1.000 aldiz. Hori. Ez 1.000. 1.000. Guk alako 1.000. Guk alako 1.000, eskerrik asko, polita. Antxo Dontellaria. Errusia bai asko eremuan. Eta asko honek ere, 110.000 kilometrotik gora ditu eta. Beñatek badakizio zer Filipinei buruz, bai asko eremuan? Aldeak ere nabarmenak, Baina barruan da hau, Pentsatzen 30.000 kilometrotik gora dituta. Bai asko eremuan Norvegia. Beñatetan erea, bai? Oso argi haure, Pentsatzen dut. Ai, ama, txamaikia. 50.000 kilometrotik gora ditu. Ai, ere. India, bai asko eremuan, Igual Indiara zertzen. bai? Eta Argentina ez, Ba hor txakatxak, 15.000 kilometro bueltan Indian, Argentina berriz, 8.000. Beñatetan erea, osendo? 150 euro, finala ederra izan da? Ikusteko? Pena. Urrezko galdera, ia 1.000 euro irabazten ditugun. Kilometroko biztanle dentsitate txikiena duten, bi herrialdeak zeintzuk diren jakin nahi izan dugu. Hiruren artien zalantzan ibili zarete. Bai, bai. Es que Rusia... Kanada, argi eta garbi. Kanada. Jarri duzue, Kanada bai. Lasai bizi dira, esaten da, ez da. Bai, Norvegia eta Rusia artean. Kilometro karratuko 4 biztanle ditu Kanadak. Gehiegi. Beñatetan erea. Norvegia eta Rusiaren artean ibili gara. Zalantzan. Hoietako bat da. Beti berri. Beti berri. Bikoizteko dugu? Irabazitakoa? Norvegia, bai? 1.000 euro jokoan? Gertu alere, eta kopuru oso interesgarrietatik gertu 9.950 euro zuena dira. Segi, minuzeko posta bizitatzen hau baitate. Eskerrik asko txeko guzti,